Sifilisa, gonorrea eta beste asko puri-purian daude. Sexu transmisiozko infekzioak gora egiten ari dira, ikaragarri ari dira zabaltzen. Osasunaren munduko erakundearen arabera, mundu mailako osasun publikoko arazo bat da dagoeneko. Gaurko saioan jakin nahi dugu zer dagoen datuen atzean, zer diren sexu transmisiozko infekzioak eta garrantzitsuena nola kutsatzen diren eta zer egin kutsatzen bagara. Has gaitezen. Sexu transmisiozko infekzioetan aritua da Oskar Ayerdi Agirrebengoa. Gaixotasun infekziosoetako mediku espezialista da, eta Osakidetzako IESaren sexu transmisiozko infekzioen eta hepatitisaren planaren koordinatzailea. Urteak daramatza infekzio horiek ikertzen, diagnostikatzen eta tratatzen. Beregana jo dugu osasun publikoko arazo honen hari mutur ezberdinak hobeto ulertu nahian. Kaixo, Oskar. Kaixo. Has gaitezen oinarritik, zer da sexu transmisiozko infekzio bat, eta zeintzuk dira ohikoenak? Beitu, dia infekzio multzo bat, non dauken amankomunen, sexu bidez transmititzen diala. Bai, sexu orala, sexu vaginala, o sexu analan bidez. Ohikoenak, baditugu bakteriak, que diala gonorrea, klamidia eta sifilis, badauzkagu baita ere virusak dianak, VIH-a, famoso honetakoa, hepatitisak, virus herpesa, eta gero, badaude beste batzuk, ez dianak hain ezagunak. Eta kutsakortasuna ere, diferentia da. Batzuk transmititzen dira ez bakarrik sexu bidez, baizik eta baita ere odol transmisioz, haurdunaldian, eta oso interesantia da jakitea nola transmititzen dian, jakiteko nola ekidin. Hala ere, sexu transmisiozko infekzioaz. Infekzioez ari gara hizketan, eta ez gaixotasunez, ez da? Garai batean gaixotasunak zirela esaten zelako. Egon da hor aldaketa bat, ez da? Bai, lehen gaixotasun erabiltzen zen, oain infekzio, egila da batzutan infekzio batzuk diagnostikatzen ditugu, nun ez dituzten sintoma batzuk sortzen. Orduan, kontzeptu amplioago bada, infekzio esatea. Datuek argi erakusten dute, ez da, infekzio hauek gorantz doazen. Bai mundu mailan, Europako datuak ikusita, estatu mailan baitare eta baitare gure komunidadean, goruntz doaz. Urtetik urtea diagnostikatzen dira gonorrea, klamidia eta sifilis gehiago, eta hau osasun publiko aldetik arazo larri bat bezala ikusten da. Mundu guztian esan duzu, ez da inor libratzen. Ez, orokorren da mundu guztian afektatzen duen egoera bat, eta batez ere Europa eta Ipar Amerikako herrialdeetan. Zergatik egin dute gora sexu transmisiozko infekzio hauek? Faktore desberdin asko daude. Egia da, alde batetik, medikuntzak aurrera pauso asko eman ditula, bai sexu bidez transmititzen dian gaixotasun hauen tratamendu
orduan, baita ere txertaketak ere hobekuntza handiak ekarri ditu, eta honek sortu du lasaitasun moduko bat, edo kezka gutxitu du, eta horrek ere ekarri du, preservatiboan erabilera ere murriztu indala, eta preservatiboa gutxi erabiltzeak ekartzen du sexu bidez transmititzen dian gaixotasunak, transmititzeko gaitasuna asko handiagoa izaten. Izan daiteke hori baita ere, beste alde batetik, geroz eta froga gehiago egiten dira, eskuragarrigo daude, froga geroz eta sensibleagoak dira, orduan diagnostikatzeko gaitasunare handiagoa daukagu. Gehiago diagnostikatzen da. Bai, eta beste alde batetik, harremanak izateko modua, gure gizartean ere aldatu egin dira. Lehen harremanak izateko adina, geroz eta gazteagoa da, ohikoagoa da pertsona diferentekin sexu harremanak izatea, baita ere batzutan alkohola eta drogan menpe izaten dira sexu harreman hauek, eta batzutan preservatibo erabiltzea ez da erresa izaten egoera horietan, eta horrek danak sortzen du egoera bat, nun erreza dian sexu bidez transmititzen dira gaixotasunak gora ikia. Hasieran sailkapen moduko bat egin duzu, pixka bat guazen sailkapen horretan sakontzera, ezta? Sailkatu genitzake infekzio horiek larritasunaren arabera? Mikroorganismo diferentiak daude. Alde batetik dauzkagu bakteriak, nun baditugun tratamentu antibiotikoak sendatzeko, hauetan ohikoenak esan ditugunak gonorrea edo klamidia, eta hauek sortzen dituzten sintomak normalean lokaleak izaten dira, uretritis, o cervicitis, o proctitis, eta hauek garaiz diagnostikatzen baldin badia, hor normalian sendatu egiten dira eta ondo joten dira. Oino importantea da garaiz sendatzea, ze hori gertatzen ez baldin bada, izan ditzazkegu komplikazio batzuk larriak eta batzutan oso importantea diana ebitatzea. Garaiz sendatzen ez bada. Garaiz sendatzen ez bada, hori da. Sifilisa ere beste bakteria bada, nun garaiz detektatzen baldin bada, sendatu egiten da, baina diagnostikatzen ez baldin bada, arazo larriak ere ekartzea dauzka. Eta beste alde batetik ditugu virusak, nondian zailagoak tratatzen baita ere. Horien artean, VIH-ak, gripa adibidez, hepatitisak, batzuk tratamentua daukate eta beste batzuk ez, edo herpesa. Sendatu ez dira sendatzen, egiten deana, bada, kontrolatu tratamentu esker. Eta gainera, infekzio asko asintomatikoak dira. Pixka bat horrek komplikatu egiten du, ezta? Kudeaketa esan dezagun. Bai, hori da oso mensaje importantia. Infekzio hauetako asko eta asko da, gehienak sintomak ez dituzte ematen. Orduan askotan infekzio horiek jaso dira momentun baten, eta pertsona horrek ez daki, lasaitasun osoz bizi da, eta momentu baten bi arrisku ditu, bestei transmititzen jarraitzen dula jakin gabe, eta momentu baten izan dezakela komplikazio bat, ze orain arte ez du inongo sintomarik izan. Orduan oso importantia da momentu baten susmoa eukitzea, ez bakarrik sintomak egon dialako, baizik eta baita ere susmoa daukazu, ze sexual harreman izan dituzun kontuan izan da. Horregatik oso importantia da susmo hori baldin badago, jutea osasun zentro batera eta galderak egitea. Gu gaude Bilbon Bonbero Etxenizeko osasun zentroan. Gaude ITS zerbitzuan, da sexu transmisiozko infekzio zerbitzuan. Etorri zaitezke bai medikuaren bitartez, emaginaren eta ginekologaren bitartez, edo bestela zure kabuz ere, etorri zaitezke eta eskatu itzorduaren. Kaixo, egunon, zelan? Komentatu pizka bat zein da etorri zaren arrazoia, zergatik etorri zara gure zerbitzura? Alde batetik sintomarien bat bauzu, zatoz ona, eskatzen dikuzu itzordua eta normalan egun berean baloratu egiten da eta ematen dizugu medikuarekin itzordua. Eta beste aldetik sintomarik gabeko probak ere egiten dira, probak arratsaldez egiten direnez, erizinak denbora gehiago dute hau egiteko. Honekin itxaren gozu pizka bat itxaren gelan eta dituko izute erizainek eta ingo izute balorazioa. Aquí a la consulta de enfermería... Normalean baeketa bat egin nahi duen jendea etortzen da ona, sexu transmisiozko infekzioen azterketa bat egin nahi duena. Preparen kontsulta ere egiten dugu. Giba eskutsatzeko egunero hartu behar den tratamendua da prepa. Erizainok sexu transmisiozko infekzioen eta giltzurrun funtzioaren jarraipena egiten dugu. Eta triaje kontsulta ere badugu. Pazienteak esandakoaren arabera, guk erabaki behar dugu aurrez aurreko zita bat eman edo baeketara bideratu. Gertatzen zaiona ez bada presazkoa.
Kaixo, arratsaldeon. Vale, coge asiento ahí. Eseri hor mesedez eta utzi txamarra. Mi consulta, que es la consulta de cribado. Baek eta kontsulta hau zuzenduta dago kontaktu zuzena izan ez duen jendeari, alegia ez dator sexu bikotekideren batek sexu infekzioa duela esan diolako eta erabat asintomatikoa den jendeari. Kontsultak bizati ditu, zure sexu ohiturei buruzko elkarrizketa txiki bat eta kontatzen didazunaren arabera, proba batzuk edo beste batzuk eskatuko dizkizut. Vamos a empezar la entrevista, ¿vale? Has gaitezen. ¿Te has hecho alguna vez la prueba? Egin alduzu inoiz gibaren proba? Zenbat pertsona ezberdinekin izan dituzu sexu harremanak azken 3 hilabeteetan? Harreman sexualak, normalean gizonekin, emakumekin ala biekin izaten dituzu? Oso garrantzitsua da gure burua aurkeztea pazienteari. Konfiantza giroa sortzea komeni da, egiten ditugun galderak pikin bat intimoak dira eta. Orain analitika bat egingo dugu eta gero azalduko dizut nola hartu eta gorde laginak. Las personas que vienen en un cribado de ITS. Baeketa batean ohiko probak daude. Sifilia, gonorrea, klamidia, trikomonak eta hepatitisak pertsonak dituen txertoen arabera. Gero, sintomengatik datozen pertsonei beste batzuk egiten zaizkie. Espezifikoagoak. Adibidez, ultzera genitalengatik etortzen badira, herpesaren probak ere egiten dira. Para venir aquí. Hona etortzeko sexu harremanak izatea besterik ez da behar. Baeketa kontsultara adibidez, gizon gehiago etortzen dira emakumeak baino. Baina jendearen sexu joerari erreparatzen badiogu, gehien etortzen direnak gizonekin sexua duten emakumeak dira. Gero gizonekin sexua duten gizonak datoz, eta gutxien etortzen direnak bakarrik emakumeekin sexua duten gizonak dira. Etortzen den jendearen batez besteko adina gutxi gora behera 30 urte ingurukoa da. Kezkatzen gaituen biztanleriaren sektore bat nerabeena da. Gutxi datoz. 14 eta 18 urte bitartekoak oso populazio zaurgarria dira sexu transmisiozko infekzioei dagokienez. Baina gutxi etortzen dira. Imaginatzen dut ez dutelako zerbitzua ezagutzen. Edo agian, konfidentzialtasunagatik beldur direlako. Hori argi dago zerbitzu honetan konfidentzialitasuna oso nabarmena dena, eta ero baita beste aldetik paperik gabeko jendea eta osasun txartelik ez duenari ere aukera ematen diogu gurekin bar diren datuak sartzeko. Diagnostiko azkarreko probak ere badaude, hemen adibidez gibarenak eta sifiliarenak ditugu. Eta mikroskopioa ere diagnostiko azkarreko proba bat da. Ez da batere berria, baina oso erabilgarria da. Mikroskopioarekin jariakinak begiratu ahal dituzu. Eta askotan, gonorrea baten diagnostikoa egin dezakezu adibidez, pazientea kontsultan dagoela. Zerbitzu hau Basurtuko ospitaleko gaixotasun infekziosoen barnean dago. Gaixotasun infekziosoetako, dermatologiako eta mikrobiologiako medikuek eta ginekologo batek egiten dute lan hemen. Sexu transmisiozko infekzioen zerbitzu batek diziplina anitzeko taldea izan behar du. Nik uste dut infekzio hauek aldaketa sozialen isla direla. Den aldatu da, sexu harremanak izaten hasteko adina adibidez. Sexu harremanak izatea ere lehen baino asko errazagoa da. Sexu harremanen gaineko moralitateak kendu dugu. Eta gero, sare sozialek ere asko errazten dituzte kontaktu sexualak. Nire ustez, sexu transmisiozko infekzioi buruzko estrategia batek lehenik sexualitatearen ikuspegi positiboa izan behar du. Sexualitatea ona delako. Eta uste dut 3 helburu nagusi izan behar dituela.
Horietako bat, sexu heziketa da. Sexu hezkuntzaz gain oso garrantzitsua da aipatu ditugun aurrerapen biomedikoak sustatzea, eraginkortasuna frogatua dutenak. Azkenik, prebentzio neurri egoki ez gain kalitatezko osasun zerbitzuak eta arazorik izan ezkero, zerbitzu horietara erraz iristeko bideak eskaini behar dira. Giba detektezina bada ez da kutsatzen sexu bidez? Egia. Tratamendu antirretrobiralek giba giza immunoeskasiaren birusa modu eraginkorrean kontrolatzea lortu dute. Izan ere, birusak ugaritzea eragozten dute. Odoleko gibaren maila hain da baxua, pertsona bat seropositiboa izan da ere, haren biruskarga detektezina dela proba batean. Eta ez hori bakarrik. Gutxienez 6 hilabetez karga viral detektezina izan duten pertsonek ez dute birusa transmititzen sexu harremanen bidez. Hori bai, giba detektezina izan arren beste bide batzuetatik kutsatu daiteke, hala nola odolaren edo haurdunaldiaren bidez. Sexu transmisiozko gaixotasunen artean behar bada, ezagunenetako bat izan zen, garai batean giba edo giza immunoeskasiaren birusa. Gaur egun zein da egoera? Gaur egun ondia medikuntzan aurrera pauso oso garrantzitsuak tratamentuan inguruan. Oraingo tratamentuak dira askoz ere efektiboagoak birusa kontrolatzen, efekto sekundario negatiboak askoz ere txikiagoak dira, eta askoz ere hobeto kontrolatzen dira, eta gainera da tratamentu bat askoz ere erosoagoa hartzeko. Bai, esan dezakegu alde hortatik VIH-en evoluzioa aldaketa handia eta ona eduki dula. Baina baditu beste erronka batzuk non atentzioa jarri behar dugun. Zer jakin behar dugu 2025 honetan gibaren inguruan? Alde batetik jakin behar dugu, gaur egun ere transmisioak gertatzen ari diala, ez da gauza bat atzen gelditu dana. Estatu mailan 3.000 kasu berri diagnostikatzen dira urtero eta gure komunitatean 140, 145 kasu berri daude, orduan transmisioak ematen nahi dira gaur egun. Eta bestetik jakin behar dugu, diagnostikatzen ditugun kasu hauetako erdia baino gehiago, berandu diagnostikatzen ditugula, honek esan nahi du ja, denbora bat daramakia birusakin, eta ja, kalte bat sortu diola bere sistema immunologikoari. Aipatu duzu tratamenduetan izugarri egin dela aurrera, ez dakit diagnostikoetan ere, gibaren diagnostikoan aurrera egin den, ez da? Diagnostikatzeko odolan bitartez diagnostikatzen da, hori da modu bakarra, bai analitika tradizionala edo estrakzio tradizionala, edo baita ere egiten dira frogazkarrak, behatzean odol tanta bat aterata. Modu desberdinetan alda eskuratu froga mota hau. Adibidez, osasun zentroetan edo osasun sistemako kontsulta diferentetan. ONG-etan edo erakunde mota hauetan baita ere VIH-ko frogazkarrak eskaintzen dira. Farmazietan ere eskuragarri daude VIH-ko froga hauek. Orduan, oso importantia da susmoa dauken pertsonak jakitean noa jun dezaketen eta froga egin zalantzatik ateratzeko eta negatibo baldin bada, jakin ze informazioa jaso dezaken ez VIH-a positiboa ez izateko, eta positiboa ateratzen baldin bada, tratamentua lehen bailen jasotzeko. Hain zuzen zuk, zure tesia gibaren inguruan, gibari buruz egin duzu, batez ere prebentzioan azpimarra eginez, ez da? Oso garrantzitsua da, eta gaur egun baditugu tresnak prebenitu ahal izateko. Alde batetik informazio oso garrantzitsua da, hori preservatiboan erabilera ez garrantzitsua den baita ere azpimarratzea, baita ere prebentzio estrategia bada diagnostikoak lehenbailen egitea, gibarenak eta baita beste sexu bidez transmititzen dian gaixotasunak, ze askotan elkarrekin juten dira, eta gero tratamentu farmakologikoek baita ere prebentzio aldetik asko lagundu dute. VIH daukan pertsona batek tratamentua jasotzen baldin badu modu egoki baten ez du transmititzen infekzioa beste pertsonari, eta hori prebentzioa da baita ere. Eta beste alde batetik, istripu bat izan ezkero, sexu harreman arriskutsu bat izaten, baitare daukazu aukera farmako antirretroviral bat hartzeko egun batzuetan zehar,
arrisku hori murrizteko. Eta arrisku mota horiek oso maiz dauzken pertsonentzako, baita dago beste modu bat, nun farmako antirretroviral horiek hartzen dira lehenagotik, arriskua baldin badago, prebenituta egoteko. Hala ere, sexu transmisiozko infekzioak denok izan ditzakegu, ezta? Baina bereziki gazteak dira estatistika eta datuetan protagonista, azaltzen direnak. Ez dakit gazteak zaurgarriagoak direlako edo. Lehen komentatu ditugu hainbat faktore, eta hauek bereziki afektatzen die gazteei eta gazteenei. Badaude beraien bizitzako momentu baten nun oso osasuntsuak sentitzen dian eta ez dauken pertzepzio hori, arriskuan pertzepzio hori oso garatuta. Orduan, gazteek egia esan beste erronka batzuk planteatzen dituzte nun atentzioa jarri behar den. Aitziber Argote sexologoak sexu heziketako saioak ematen ditu Euskadiko ikastetxeetan. Ikasleen adinari egokitutako informazioa ematen du eta dituzten galderei erantzuten die. Kezka eragiten diote sexu transmisiozko infekzioen kasuek, izan ere gora egin dute, batez ere gazteen artean. Nik uste dut konfiantza hartu dugula bebai, eta pizkat beldurra edo galdu diegula infekzioei. Ez bakarrik gazteak, baizik eta bebai, helduen artean ikusten ari den tendentzia bat da, ez? Kaskotan, ni galdetzen diedanean gazteia zergatik ondoia ez duten erabiltzen edo beste segurtasun babes bat, askotan aipatzen didate ezagutzen dutela pertsona. Ezagun izatearekin ematen du babesten garela. Profilaktikoa izango balitz bezala, segurtasuna edo konfiantza hori izatea. Uste faltsu hori zabalduta dago gazteen artean, baina ez da bakarra. Gazteei informazioa heltzen bazaie ere, batzuetan ez dute barneratzen edo ez dute arazorik ikusten eta jokaera arriskutsuak izaten dituzte sexu harremanetan. Informazioa badaukate, baina gero jakin behar dugu aber ze gertatzen ari den barnean, ez? Oso importantea da bai jakitea hori beraien gorputza ezagutzen duten, autoestima ona daukaten, agian informazioa badaukate, badakite praktika konkretu batzuetan babestu behar garela. Zergatik ez gara babesten, zergatik ez dugu kondoia jartzen. Hor, faktore pila sartzen dira alde batetik autoestima, basua baldin badaukagu, eta komunikazio gutxi baldin badago bikotean, zailagoa izango da bikote horrek bagian kondoia jartzea, ez? Edo limite bat jartzea besteari esateko, oie, mesedez kondoia jarri, ez? Sexu transmisiozko infekzioei buruzko galderak ez dira ohikoak izaten Aitziber Argotek ematen dituen saioetan, ez baita gazteak gehien kezkatzen dituen gaia. Zalantza asko eta beldur asko ere dituzte erotikaren inguruan, ez? Batez ere, askotan koituarekin ere dauden dituzte hainbat galdera, mina egingo didan edo ez, disfrutatuko dudan ala ez, gustora ongo naizan ala ez, gorputzaren inguruko galdera asko dituzte, askotan gure gorputzak ezagutzen ez ditugulako ere. Gainera, koitoa da gazteen ustez infekzio bide bakarra, eta ondorioz, ez dute neurririk hartzen beste sexu praktiketan. Adibidez, hitz egiten dugunean praktika konkretuekin, koitoan ala adibidez, edo ahozko sexuan, ez dakite hor babestu behar garela, adibidez, ez? Bakarrik daukagu barneratuta koito vaginalean, bai, kondoia jarri beharko dugula, haurdunaldiengatik eta infekzioengatik, ez? Baina eske badaude beste praktika batzuk non ere arriskua daukaten eta babestu beharko ginateken, edo adibidez bi nesken artean, ez? Harreman lesbikoen inguruan hitz egiterako orduan asko karritzen dira. Ez dakite, babestu behar direla bi emakume, ez? Baina emakumeak bai infekzioak izan alditugu eta babestu beharko ginateke praktika konkretu batzuetan. Norberaren gorputza ezagutzea eta zaintzea da lehen urratsa infekziorik ez transmititzeko. Noiz behinka baheketak egitea ere interesgarria da,
batez ere sexu bikotekidea aldatzen denean, eta nola ez, iturri fidagarriek ematen duten informazioa ondo erabiltzea. Egia da gazteak informazioa daukatela eskura, eta baldin bagaudela hor eragile dezente, nolabait informazio hori eskuratzeko, ez? Hezitzaileok, irakasleak, osasun eragileak ere badaude hor, familiak bebai. Garrantzitsuena prebentzioa da, sexu heziketaren bitartez, elkarrizketa ezberdinen bitartez, informazioa helarazi behar diegu, eta gero, guzti hori nolabait prebenitzeko eta gero susto baten aurrean ez egoteko, ez? Importantena da heziketa sexuala eta hau tabu bezala ez ikustea. Gaur egun ere infekzioak murgilduta daude horretan, ez? Estigma edo mamu hori dago. Eta importantea da hori hortik ateratzea eta hitz egitea honetaz beraiekin modu natural batean. Sexu heziketa egokia ezinbestekoa da sexu transmisiozko infekzioak ekiditeko. Gazteek informazioa jasotzea eta hori barneratzea da lehen urratsa. Zakit garai batean gibak berak edo sexu transmisiozko infekzioek fama txarragoa zuten. Ez dakit aurrera egin dugun eztabaida honetan niri estigma hitza etortzen zaiten burura. Azkeneko hamarkadetan estigma asko egon da batez ere VIH-en inguruan. Zegon ez jakintasun asko, horrek beldurra ekartzen du eta beldurrak tamalez gorrotoa baita ekartzen du eta egon da estigma asko. Gauzak asko egin du hobera, baina nik uste ezin dugula estigma hitza atzean utzi. Gaur egun oraindik badago estigma bai VIH eta bai beste sexu bidez transmititzen dian gaixotasunen inguruan. Nahiko hitz egiten da gai honei buruz gaur ari gara hizketan, gaia mahai gaineratu dugu, baina hitz egiten da? Nire uste eskertzekoa da olako espazioetan tema hau ateratzea, ze behar dugu, gure gizartean normaltasunez hitz egitea, edukitzea ezagutzan nola dagoen egoera, eta zer egin dezakegun gauzak pixkat hobera joteko. Zer egin dezakegun? Aipatu duzuzuk eta bukatzeko galdera erraza egingo dizut. Zer egin dezakegu? Galdera erraza erantzuteko zaila. Ikusi dugu, zenbat arrazoi eta zenbat faktore ditugun, eta horren aurrean erantzuna ezin da izan ez erresa, ez bakarra, erantzuna izan beharko da oso anitza eta seguramente pertsona batzuri ondo juten zaiona beste batzuri ez, eta jarri beharko ditugu mahai gainean erantzun desberdinak eta diseinatu bakoitzari zer jute zaion ondo. Eta hau ezin dugu bakarrik egin osasun aldetik, behar dugu baitare, jendean konpromisua eta gizarteak ulertzea nola banatu ardura hauek sexuaz disfrutatzeko, sexu bizitzako atal garrantzitsu bat da, eta disfrutatu alizateko saiatu behar dugu egitea modu osasuntsu baten, eta horretarako denok gure partetik jarri behar dugu. Osondo Oskar, eskerrik asko. Eskerrik asko. Sexu transmisiozko infekzioen panorama ilunean hala ere bada itxaropenerako arrazoirik. Nazio Batuen erakundearen arabera, IESa mundu osoan desagertzear izango da 2030erako. Ez da helburu makala, baina bide honetik goatz, Afrikan batez ere. Giza immunoeskasiaren birusa duten pertsonen 75% Sahara hegoaldean bizi da. Eta horko herrialde asko ari dira 95% helburua lortzen. Hau da, giba duten pertsonen 95%ak jakitea birusa duela. Diagnosia dutenen 95%ak tratamendua jasotzea. Eta tratamendua jasotzen dutenen 95%en birus kopurua detekta ezina bihurtzea. Eta beraz, kutsatzeko arriskurik ez izatea. Egoera ez da inona munduko beste toki batzuetan eta beste infekzio batzuen kasuan, baina kutsadurak murriztea posible dela erakusten dute datu horiek.
Ahaztu xamar daukagun babes metodo hau berreskuratu eta gehiago erabiltzeak lagundu dezake hori lortzen. Datorren astera arte, agur!